Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Mundua gaizki banatuta dago lagunak. Mundua ez dago ondo eta aspaldi gainera eta oso atzera jo gabe orain dela 5 urte inguru batzuek beste batzuen lurrak hartu zituzten, itsasontzi, armadura, ezpata eta tiroak egiten zituzten gauza horiek, hobeak zituztelako. Baina zorionez Euskal Herritarrek ez zuten horretan parte hartu. Hori espainolen, frantsesen, belgiarren, portugaldarren eta holakoen kontua zelako, ez da, nagore? Bai, lehenengo gauza igual kaixo. Kaixo. Eta zuk ohitura daukazu, ez, hainbat hizkuntzetan, ez, Bai. esateko lehenengo agurra. Eta ni gaur tau, esan nahi dizut, Asier. Tau. Taiwei, punto. Tainera zain naiz. Ara. Eta zergatik? gaurko gaiarekin badatorrelako. Esan duzu euskaldunek ez dutela parte hartu. Ez, batez. Egon ziren. Baina agian turismoa egitera joango ziren? Seguro, ezer txarrik ez, gu zapalduen aldean gaude, ez? Beti? Beti, bai. Beti. Bai. Itxuraz bai bintzat. Bueno, konta eguzu, abese gertatu zen hor eta inoen lurraldean, eta gero epaitu dezala jendiak. Bai, Karibera joango gera, oraingoan. Hegazkinez ez. Ez, karbonaztanarik ez dugutzi nahi, orduan duela 5 urte bezala, ez, euskal turistek Bai. egin zuten bezala, pues itxasontziz joango gera. Bueno, Bermion edo Zautzan edo nonbaiten egindako itxasontzi baten, adibidez. Adibidez, eta horrek ez zuen karbono aztarnarik uzten, baina aztarna utzi zuten. Baina. Bai, pixka bai. Kolonen lehen 3 bidaietan Euskal Herrian egindako ontziak erabili zituzten, zuk esan bezala, euskal kapitainak buru zituztela ontzi horietan, eta hainbat euskal marilen ere Eskifaiako kideak izan ziren. Eta gu oraingoan bigarren bidaia zarituko gara. 1983ko irailaren 25ean atera zen Kadizetik eta gero itzuli 86ko ekainean itzuli ziren. Espedizio horretan parte hartu zuten besteak beste Anton Eskalante, Pasaitarrak, Juan Hernanikoa, Juan Lesakakoa, Martin Atzatekoak, Juan Keixo Donostiarrak, eta bidaia horretan hainbatu arte deskubritu zituzten. Eta guk bi bisitatuko ditugu. Mari Galante eta Jamaika. Deskubritu zituzten anezelako ino hor bizita, ez? Bai, baino ez ziren europarrak. Ez ziren gutakoak. Ez ziren txuriak. Ez, orduan. Ja, bueno. Bidaia horretan lehenengo irla topatu zutena izan zen La Deseada. Bueno, etzen izan, baina gero izen hori jarri zioten. Bai. Eta bigarrena izan zen Mari Galante eta Jamaikara geroago iritsi ziren 1984ko maiatzean. queremos marchar de aquí. Por eso nos vamos a largar a Jamaica para variar. Ska, ska, ska. Jamaica, ska. Ska, ska, ska. Ze ondo pasatzen zuten Jamaikan. Hori seguro espainola, barkatu, eskualdunak heldu baino lehen. Bai. Ez? Musika hau edo ez dakit. Ez dakit, hori baino antzekoa. Potato universala da eta temporala. Bai. Orduan, aipatu ditugu bi uharteak eta konparatzen hasita tamainaldetik aldea nabarmena da, ez? Jamaikak 11.000 kilometro karratu ditu, Mari Galantek 160 inguru, Jamaikak 2,8 milioi biztanle eta Mari Galantek 10.000 inguru erroldatu da, turistak enduta. Bai. Baino, ez direla gutxi izango? Ez
Maria Galanten gehien bat estatu batuarrak. Bai. Eta, bueno, baina ezaugarri askotan bat datoz, bi uharteak, eta bueno, pues, Karibeko eta Amerikako beste hainbat tokitan gertatu bezala, Europarrek ekarritako gaixotasunek bertako populazioa ia erabat desagertzea eragin zuen. Bueno, ze ikuspegi negatibo, gero Euskaldunek ere zagardoa eramango genien, gero futbola, demokrazia ere... Futbola, igual alderantziz, haiek bazeukaten, tainoek eta bazeukaten pilota joko bat. Bai. Eta egia da, Mari Galanten Karibeak zeuden orduan Europarrak iritsi zirenean, eta pixka gehiago irantzuten, baina Jamaikan tainoak zeuden. Tainoak ez dugu aipatu, baina arauakoak ziren. Arauak. Bai, hoien barruko talde bat edo. Eta belanaldi bat nahikoa izan zen, Danak garbitzeko. Danak ez, baina ja 1917an, beraz, 23 urte geroago, lehen esklaboak eraman zituzten Afrikatik, ez kolonizatzaileek ez hobeto konkistatzaileek eskulan urritasuna ikuste zutelako. Alegia, gutxi geratzen ez dela hangoa. Bai. Eta gainera, egungoko populazioan, bi irletan hori nabarmena da, 180 gora Afrikar jatorrikoa dira, hau da, esklaboen oinordekoak. Eta badago beste datu bat, Mari Galanten, 1780an, orduan iguarteak 11.500 bizalen zituen, eta 9.200 esklaboak ziren. Hori ikusten da garapena zein izan zen. Bai. Baina hortan ere Euskaldunek ez duten parte hartzerik izango, esklabuen trafikoa eta gauzaiek, ez? Bateren bat, igual, baina... Salbuespenak, araua egiten duen salbuespena. Hori da. Bale. Ja, lasai hau behatzen naiz. Bai, bi irlak Espainiako koroaren menpekoak izan ziren, baina lehen horregatik zuzenduen ere burua eta kolonizatzaile ez zituzten berehala kolonizatu. Aurrerago, Mari Galant Holandarrek eta Frantziarrek kolonizatuko zuten eta Jamaika ingelesek, baina Espainiarrek ez. Mari Galanten kasuan, irra oso txikia zelako eta zuelako interes berezirik piztu, eta Jamaika aldiz alderantziz interes handiak zeudelako jokoan. 1505an, Juan de Guzmán, Medina Sidoniako dukeak kolonia akordio bat proposatu zion, Jamaika kolono ez populatzeko, kolonoak eramateko area, baina Fernando Erregea, Fernando Katolikoak atzera bota zuen proposamen hori beldur zelako Medina Sidonia familia hori botere asko pilatzen ari zelako. Oso kezkatuta zeudenango herritarrez, ez? Erabat. Eta hango tradizioez, hango kulturaz, hizkuntzaz ere, erabat kezkatuta, bietan lehengo gauza egin zutena zen, izena aldatu. Izena eta izana, eskutidoaz, eta ze egin zuten ba. Jamaika, ezen orduan, Jamaika, espainolek ez dioten daituko Jamaika? Ez, Santiago jarri zion kolonek. Laudioko horren omenez? Ez dakit. Abascal? Santiago Cierra España. Amurriokoa da, ez? Amurrio, bai, ikusten zaio. Ezken du hori amurriotarre. Kontua da, eta inoek Jamaikari Xaimaka esate zioten, ez? Xaimaka. Horta dator Jamaika, izan ere. Eta urre bedeinkatuaren tokia esan nahi omen zuen, edo horrela itzuli zuten, edo interpretatu zuten Espainiarrek, baina tainoek bausitari esate zioten horrela, ez urre bedinkatua, eta ez urreari. Orduan Europarrek ez zuten espero bezala urreri topatu, eta agian alde batetik Medina Sidonia tarren mehatxua, baina beste alde batetik ere igual urrea topatu ez izan liteke motibo bat kolonizazioa atzeratzeko. Eta Mari Galant, ez? Mari Galanten kasua. Touloukaera esate zioten tainoek. Tainoak izan ziren antzinaroan, 3. mendean uhartea populatzen lehenak, baina gero 9. mendean Karibek okupatu zuten irla, eta haiek haitxi edo aulinagan esan zioten. Lurraren kotoia esan nahi omen zuen. Lurraren kotoia. Bai. Baina Mari Galante. Mari Galant. Hori euskal...
Euskal kutsua sumatzen diozu? Ez dakit, galant hori. Bi bertsio edo daudela esan daiteke, eta bata kolonek bera jarri ziola, bigarren bidaia horretan, ontzi nagusiak edo ontzi kapitainak ala izena zuelako Mari Galant. Eta beste bertsioa dio, beste bertsio hau Lope Martínez Isastirena da, apaiz eta historialari lezotarra. Eta berak dio, Martin Cotillos kapitain pasaitarra jarri ziola izena, bere emaztearen omenez. Bere emazteak Maria izena zuen eta horren omenez jarri ziola. Joder, behin izenak kolonizatzen hasita, pues Mari Domingi izena hola jarri zen baliote. Bai, baina... Mari Galant. Sinestu behar dugu Isastiren bertsioa, esan bezala, historialaria, apaiza, eta bi obra nagusi idatzi zituen, bat Compendio Histórico de la muy noble y muy leal provincia de Guipúzcoa. Norekiko lehiala? Imaginatu. Apaiza. Jaingoikoa eta alegezarra. Eta egia da, berez, ari gazaten, hau 17. mendekoa da, 17. mende hasierakoa, eta konpendio, Gipuzkoako konpendio hori iturri importantea da, baina oso arriskutsua da, asmakeriarako joera berezia zeukalako. Oso arriskutsua da, paisak sinistea? Bai, eta batez ere bigarren liburuaren titulua, oso harrigarria da, relación que hizo el doctor Don Lope de Isasti, presbítero y beneficiado de Lezo, que es en Guipúzcoa, acerca de las maléficas de Cantabria por mandado del señor inquisidor Campofrío en Madrid. Sorginei buruzko tratadoa zen, eta hori fantasia hutsa. Beraz, hori, Cotillosen emaztearen omenezko izena zela kondaira da, ziurrenik. Eta gainera, baina Cotillos existitu zen, Osea, badago haren berri eta... Kapitaina. Bai, kapitaina zen, Pasaiakoa, eta Mari Galant izeneko ontzi bateko kapitaina zela, baina agertzen da bera 1993ko azaroan, hau da, ja besteak Mari Galantera iritsita zeudenean, Kadizen zegoela. Eta gero, Kanaria Ruartetara abiatu zela. Beraz, zaila, sinesteen bersio hori. Bai, beraz geratzen zaigu... Kolonen, bai. Baina, karo, izena kolonen jarrita ere, esan daiteke nola baita ere, euskal jatorria zeukala. Baina, ez dugu epatu gendik, baina badago beste bertsio bate bai. Ez bakarrik Maria Galant, basik eta kolon bera ere, nongoa izango, eta, basen afartarra, hain ize mongolozekoa zehatzago, Nafarro independentearen zatia zala, jaiota, agota zala, torgatik izkutatzen zuela bere jatorria, ze horren inguruko zen bat teoria daude, kolon da, agian pertsonari unaritzalena, zeleku guztietan jaio da. Bai, genobatarra, katalana, bai. Eta guz gara gutxiago izango, eta hoen ere, gurea, agota, eta gainera independentista, Nafarroa independentea jaiota, pues ja behin hasita, ez? Bai, aldarrikatu behar dugu, horrelako personaiak interesatzen zaizkigu. Gutxi genitun, lehen ere, Hori da. Barkatu, teoria hau da... Ipuin, bai. Isastirena nahiko ipuina, bai. Kolonen jatorria ikertu duen Jose Maria Artzilla Orioko mediku dentista historialzalearen, ikerketaren ondorio. Soy Cristóbal Colón, soy el puto amo y es que molo un montón. Soy navegante del reino de Castilla, te colonizo y te pongo de rodillas. Fernando Isa, escucha mi teoría, amo un favorcito, financia travesía. ¿Cuántos esclavos me vas a traer? Los que quepan en el barco. Entonces te doy 3. No amas a Jisoo, te colonizo. No hablas mi idioma, te colonizo. No eres un blanquito, te colonizo. No amas a Jisoo, te colonizo. No hablas mi idioma, te colonizo. No eres un blanquito, te colonizo. Ai, kolon gure kolon. Zenbat, izen hon. Bai, kolon gure izan edo ez, badirudi Mari Galant izena, bai gurea dela. Ze Joaquin Bengoetxea ikerlari errenteriarrak Euskal Marineri buruzko hainbat ikerlan egin ditu. Hoietako bat Anton Eskalante pasaitarrari buruz, aipatu dugu, bigarren espedizio hontan parte hartu zuela. Eta lan hortan, Bengoetxeak aipatzen du, ohikoa zela euskalontziei Maria Galant edo antzeko izena jartzea,
azken finean Ama Virginaren omenezko izena zelako, ez da Maria Galanta, Maria Ederra esatea bezala. Bara, baitu. Euskara mundu lau zetara zabaldu, Bai, ez? Ama Virginaren eskutik. Noski, jakina. Euskaldun fededun, Bai. hemen eta Jamaikan ere bai. Hori da. Earto. Zertan datoz bat ere bi uharte hauek, eta Karibeko beste asko, eta gero iritsi ziala garai odoltsuagoak, batez ere ja kolonizazioa, ez? Odoltsuagoak oendeke. Bai, hori da. Ze ondo. Edo, igual da, odoltsuagoak dira, iruditzezkigu, batzutan isuritako odola etzelako baiena, gurea baizik. Ara, hor da tortaren patxua. Orduan, kontua Maria Galanten, frantsesak izan zirela, Irala kolonoekin okupatu zuten lehenak, 1948an, 50 bat lagun ezarri ziren hor, eta hasi ziren kotoia, tabakoa, matxa lantzen. Eta, baina handikan 5 urtera, 1953an, kolono guztiak eta hil eta haien buruak zutoinetan sartuta ondartzan ipini omen zituzten karibear maltzurrek. Zeskar txarrekoak, eta tabakoa, zer eta tabakoak ematen diegu, eta bitu. Bai. Zutoinetan. Agian zuton horietan hori, frantsesak izan da, agian baten bat txapeldun buru zutoindua egongo zan, ez? Izan zitekeen. Perfectamentian. Kontua da, ondartza hortan, ondartza horri gaur egun esate zaiola Plage du Massacre edo Sarraskiaren ondartza. Eta imaginatu alderantziz izango balitz, hau da, bertakoak sarraskitu dituzten lekuetan, ez? Toponimian hori irabiliko balitzake, pues zen egongo izen... kontinente osoa izango izateke. AEB-ak izango lirateke sarraskietako estatu batuak. Bai. Bueno, hortik aurrera, espainiarrak, frantsesak, ingelesak, holandarrak ibiziren liskarrean, eta kolonoko purua pixkanaka ugalduz joan zen, eta horren ondoriez, karibeak, ez, indigenak desagertuz joan ziren, edo besan da, desagerrarazi zituzten. Bai, kasuntan nork. Bai, ziren hola bapatean. Garrantzitsua da. Bai. Eta... Orduan, 18. mendean, ingelesak gehiago zeuden nola zentratuta Guadalupe uhartea, iparraldean dago. Hori konkistatzen eta orduan aprobetxatu zuten holandarrek Mari Galante kolonizatzeko benetan, ganadua eta ganaduz eta esklabuz bete zuten. Ganadu eta esklabu. Bai, lehenengo ordena ere importantea da. Eta biak kabalak, biak animaliak bezala. Eta azkenean, 1816an, frantsesen esku geratu zen, eta egun Frantziaren parte da. Guadalupeko departamentuaren barruan dago. Baino... Zer dan, Hau esaten dugu gola oso erraz, baina 500 urte eta gero Frantziako estatuaren parte da. Bai. Eta zenbat 1000 kilometro ongo dira, batetik bestera, metropolistik area. Milaka batzu, bai. Bueno, hortxe, behitu, iba la Frantz. Eta, baina, historia odoltsua etzen horra maitu, ze 1859an, esklabutza abolitu zenean uhartean, esklabu izanak jabe izan dagoen aurka altxatu ziren. Could never come close to the rage built up inside of me. Fist in the air in the land of hypocrisy. Movements come and movements go. Leaders speak, movements cease when their heads are flown. Cause all these punks got bullets in their heads. Department of Police, the judges, the feds. Networks at work, keeping people calm. You know they went after King. Gu indarkerien aurka gaude. Datorren lekuti, datorrela, eta hori dena. Baina esklabu jabe bati lepoa moztea. Hori, guk ez dugu biziko agian. Gehiago tokatzen zaigu esklabu jabe izateren partez. Bizitzen baldin badegu agian alde hortan egongo gera. Baina, bueno, hiltzen manaute reizan izten batxinen bertxio batekin, pues, lasaizago ikonez. Edo esklabuekin batera egin dezakegu, eta ez ginean lehenengoak izango. Zebain Jamaikara hori egin alda,
gertatu omentzan, orain kontatuko dizuedan ez. Kontua da, esan degunez, Jamaika Espainiarren esku zegoen, baina ingelesek 1755ean inbaditu zuten, eta handik aurrera haien kontrolpean geratuko zen. Izan ere oso duela gutxi lortu zuen independentzia, 1962an, ordu arte Britainiar kolonia izan zen. 60 urte. Bai, baina, klaro, Pentsa. Commonwealthen barruan dago. Orduan oso independentea dira. Horrek esan nahi du, estatu buru daukatela Carlos hirugarrena. Charles. Bai. Eta bere belarriak. Egia da, Espainiarra saiatu ziala erasoari usten, eta horretarako 1756an azken gobernadore bat izendatu zuten, eta Cristobal Arnaldo Isasi zen euskal jatorrikoa, kreolea, hau da, han jaiotakoa, baino jatorri euskaldunekoa. Cristobal Arnaldo ematen du telenoveletako buruzagi independentista bat. Bai. Obiala ditu Cristobal Colonena. Eta besteak Cristobal Arnaldo. Vale. Egia da, ez zela euskal jatorriko Jamaikako lehen gobernadorea izan, zerrenda behiratu ezkero, Francisco Garay izan zen bigarren gobernadorea. Gero etorri ziren Juan Mendeguren, Juan Martínez Arana, Francisco Ladrón de Zegama, Sebastián Fernández Gamboa. Gobernador esan da ondo geratzen da, bueno, esan du kolonoburu. Ez? Kolonoen buruzagia? Baina nola kolonoak oso gutxi ziren, ordu arte, Britainiarrak iritsi arte. Ja, orduan denen buru. Ez dakit. Ja. Bueno, putakumea bai, baina jatorrak izango ziren, Euskaldunak urzeo zer, ingo zuten hola Euskal Etxeren bat, o, zuse, ez? Ez dakit. Euskal dantzak, bueno, ez dakit. Ikerteko dago. Bai. Agian orain regeari ez, topatuko diogu Euskal jatorri... Baina, hostia, hori, baitu, hor bai, horrekin bai ingo genuke bat. Bai. Kontua da, inbasioa odoltsua izan zela, 7.000-8.000 soldadu ingeles joan ziren, Jamaikara, lekunbren batean 9.000 ere irakurri dut, eta urrengo urtean, urtebeteren buruan, 2.500 besterik ez ziren geratzen. Ostra, batzu garbitu zituzten, Bai, eta horiek garbitu edo baldintzengatik, edo ez, esan nahi, azkenean... Bai, mundua gutxi zutela, nahi eta lan nahi gabe. Hori da. Kontua da horiek irabazleen datuak ditugula, galtzaileen daturik ez daukagu, Espainiaren daturik, eta esklabuen daturik ere ez. Bider auskalo zen bat, ez? Izango ziren datuak. Baina egia da, inbasio hasi zenean, Espainiarrek esklabuak askatu zituztela, eta esklabuak barrualdera ihes egin zuten, eta horre komunitate askeak sortu zituzten, eta gerrilla gerran edo hasi ziren, zimarroia modura, ez? Zimarroia izan ziren, bai. Orduan, Isasi gobernadore izan duzutenean, zimarroiekin aliatu egin zen, horregatik niolen hori. Yes, gure euskalduna. Eta ingelesen aurka egiten hasi ziren, ez? Barnealdeko kontrola lortu nahi zuten, baina zuten lortu. Ez, 57an, Otxorrioseko gudua izan zen, urrengo urtean Rio Nuevokoa, eta azkenean Isasik 1660an Kubara ihes egin zuen. Omen zeukan itzultzeko asmoa eta jarraitzeko, baina ez zuen lortu. Eta ez zuen sarri bat egin, angeatu zen. Bai. Eta esaten ari zara, Euskaldun batek zuzendutako armada bat galduzula. Lehen aldiz historian izango zen hori. Esan behar da, azkenean gobernadori izendatu berri zuten, eta ez zeukan esperientzia militarrik. Esklaboek ere imaginatu ze esperientzia zeukaten. Hostia, txarra bai, baina... Eta bueno, 9.000 edo 8.000 soldadu eraman bat zituzten Britainiarrek, eta 2.500 geratu baldin baziren gaitzerdi. Zoze egin zuten, Bai. Baina galdu. Bai, kontua da, Isasi junda ere, zimarroiek jarraitu zuten, altzuten egiten, ez? Bai. Baina ja, 1670an, ofizialki ingelesen esku geratu zen uartea, eta Espainiako koroak ja amore eman zuen, eta Madrilgo hitzarmena sinatu zuten, Espainiarren eta Isasiren porrota ja, ez, ofiziala egiteko. Eta galdera da, zer datuko zen Isasik eta zimarroiek irabazi izan balute? Gobernadoreak aske utziko zituen, berriro esklabutzara gutzatuko zituen, nik uste ez dagoela jakiterik,
Baina badago artikulu interesgarri bat, Tony Bowes, kazetari jamaikarrak, esan behar da beltza dela, ze askotan joera dago ere ez, txuriek... Historia aztekoa? Bai. Ez da izango. Bai. Kontatzeko are, ez? Sorpresa, zenben espero. Eta historia kontatzeko are, ez guianeko bronzeatuta gaudenez, ja txuritasunaren barruan ez gara sartzen, historia kontatzeko. Kontua da, artikulu horrek izena du, arraza eta klase soziala Jamaikako gizartean, ingeles ez dago, baina gaztelera ere topatu dut interneten, eta egia esan 21 horri dira, eta oso interesgarria da, ze egungo panorama agertzen du, baino ikuspegi historikotik. Eta isasi eta zimarroiena arteko aliantzari buruz hauxe esaten du berak. Indar hartzen ari zen botere kolonialaren aurka, hau da Britainiaren aurka, esklabo beltzak beren jabe izandakoekin aliatu izana Jamaikako historiaren paradoxa nagusietakoa da. Eta gero badago beste teoria bat, zure etxaiak nire laguna diela, ez? Agian hori bezain simplea da. Etorri dira beste batzuk, espainoli gustatzen ez ditzaizkienak, niri espainolak ere euskalduna tartean ez eski gustatzen, baina bueno, nola baita inbar diogu aurre mehatxu berriari, eta orduan elkartzen gara eta alden arte, ez? Hori da, bai. Eta esan daiteke ere, ez, ingelesei Espainiarre jarritako izena Santiago ez zitzaiela gustatu, eta orduan baztertu zuten, eta ze jarri zioten, tainerazko jatorrizko izena berreskuratu zuten. Beitu ingelesa ze jatorra gaiek, Eta horregatik da Jamaika. Bai. Ze ondo. Ze izen guapoa den gainera, polita da. Oso polita da, bai. Eta bueno, esan dugu, tainoak ia erabat desagertu zirela, baina geratu zaizkiguna da, izen eta hitz batzuk, Jamaika aipatu dugu, baina Karibe izena bera, taineratik dator, indartsua ausarta esan nahi du. Karibia zara. Bai, eskerrik asko. Eta zu tainoa zera, taino hitzak adeitsua atsegina esan nahi du. Bai. Eta beste hitz bat asko ere badaude, seguraski zuetako asko Karibera jongabe ere oporretan erabiliko dituzuenak eta tainerazko jatorria dutenak, adibidez, barbakoa, urakana, iguana, kanoa, piragua, makutoa, amaka. Amaka ikusteko jaio gara nagore. Ez dakit, nik hori espero dut, mendik aurrera oporraldian amaka ikusi eta erabiltzea. Bueno, guazen oporretara, ez? Bai. Edo. Ez diagu bakarrik utziko gure entzulei. Zoze utziko diagu, ez? Vale, erdi oporrak hartuko ditugu orduan. Erdi oporrak. Ale ba. Ondo izan? Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.